faxismoaren aurrean. Emakume zuzenak, okerrak irtenak, moja txintxoak eta zerrama irtenak. Itxusiak politak, atletak errenak, Konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Langileak alferrak lanik ez dutenak, tuntunak mediokreak klaseko lehenak, alde desegokiak andretxit gorrenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Ama onak ta txarrak, ama ez direnak, lurrera jausi arte mozkortzen honenak, ta ume merienda usaina dutenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Lotxatiak ausartak, argalak izenak, iletsuak soil-soilak, marimutilenak, katemeak gorilak, panterak zezenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Lehen munduko emeak kapitalisteak. Laskidetzako foruan parte hartzen dizuten Xabier Munibe ikastola, Urola ikastola eta Floreaga ikastetxeko parteide danok eta baita ere hurbildu zaten herritar danoi eskerrik asko. Inon kontrako tratu txardenak behar ditugu gaitzetsi, borroka handia daukeu aurrean, baina ezin dugu etxi, besteen menpe egoterikan, inork ez baitu merezi. Gure gizarte hau behar dugu berdintasunean ezi. Gai honegatik aspaldidanik hasita gaude kezkatzen, indarkeria hau bukatzeko hasi behar dugu salatzen. Beste inoren gainetik jarri orde zibilia zuzen, gizonkeriak albora utzita pertsonak izan gaitezen. Inoiz emakumeari jarriaz gero begira, ohartu gara itzali, zaiola bere diztira, ukabilkada zein odol, artean jira eta bira, bizitako momentuak gehiegi dira guztira, ta gaur hamaika kolperen testigu isiak dira, ezin bide batera iki bere pausoen eurrira, ta bera zapaltzan duten pausoen menpe bizi da, ta bera zapaltzan duten pausoen menpe bizi da. Indarrak batuz aurre egin indarkeriari. Horixe izan da ekitaldi honetarako aukeratu dugun izenburua. Guztion indarrak batu behar ditugulako, indarkeria matxistari aurre egin nahi badiogu. Guztion ardura da, egunerokoan gure inguruan gertatzen jarraitzen duelako, bidegabea delako. Indarrak batuz aurre egin indarkeriari.
nazio artean, sentizan babeseza, naiz biderik errazena, askotan izan ieza, ahotxo zen baten bildu, behar da guztion kexa, emakume batez baita, beste inoren jabetza, denon jardezagun gure, eskumorearen babesa, egunen baten mereizten izan ez dedin erreza, errealitatea eta gaur gurea dena metxa. Errealitatea eta gaur gurea dena metxa. Konplize ditut eta maite ditut dena.